Gizateriaren ondare izendatuta daude Santimamine ekain eta altxerri uztailaz geroztik. Santimamine irudien bidez miatu dezake bisitariak. Ekainen erreplika ireki berri da. Altxerri berriz erabat itxita dago bisitarientzat eta han hemenka argitaratutako argazkin bidez bakarrik ezagutu daiteke. Abelino Garatek Don Jose Miguel Barandiaranen eskutik bisitatu zuen aspaldi Ataundarra lehen ikerketak egiten ari zela. Abelinok oso gogoan dauka nola azaldu zen altxerriko leizezuloa. Altxerriko anatiak eta beste laun horrek bilatu zuen hori harri ateratzen aiziala. Altxerri da, bazarria altxerri, mendila berriz, be bat emendila, altxerri mendi, be bat emendi, hola esate jo guk honei, mendi honei. Juan Garate Abelinoren anaia zaharrena eta Manuel Arruti, Oibar baserrikoa, harria ateratzen ari ziren altxerri baserriaren atzeko horma batetik. Hango harria ibili izan, hause, moralia hause iteko. Halako batean, leherketak zulo bat egin zuen harrian, eta handik lurraren erraietara sarziteken. Laun hone, Manuel lau, ikusi bertzula zertze honan, esatezun ikusi bertzula zer zulo ondila ikustezala barua, eta handikan, sortzi bat egunea hau, amauz batea sartu zan beha, kanil zehabetako batekin, karbudo batekin sartu zan barua, eta esan zuen, hori joko eliza baino ondiloko zulua zehola, barun. 1956an gertatu zen hori, eta 6 urte pasatu ziren Arantzadiko espeleologoak etorri eta leizea miatu zuten arte. Aurkikuntzaren berri eman eta berehala zenan Barandiaran. Asteak egin zituen altxerri baserrian ostatu hartuta ikerketan. Goizen jutezan, meze matea jutezan zehara, ez da hori joa. Meze matea tortzezan, eta handikan, saldu goin, da aztezan hor, barun, bazkalduta egin, berri zeban, eta gauen, hemen loitezun bazarren. Egun batean Abelinori sartzeko konbitea egin zion Barandiaranek. Beak, eakutzi zizkian, klaro, oso asko fijatu batzan, zeatikan, grabazio zilo oso fin egin daina zeuen. Eta beste batzuk zeuen, hola, iketze holako egin dezuna, izaten ikutzeikan bastarik da. Dana, zeatu itezala bestala, borratu itezala, eta ezun kontu zibitzeko esatezun. Barandiaranen ondoren, Jesus Altuna eritu zen kobazuloa aztertzen, eta hantxe utzi zien altxerrikoi eskerroneko eskaintza. Juan Garatek eta Manuel Arrutik jarritako dinamitarengatik ezpalitz,